Lehenik behar bada Siberoko Euskara edo doinua ez da hemen izan denen berdina izango, baina uste dut elgar horretuko dugun aleike. Industria aipatzeko honat deitua izan naiz, ez dakite. Iparraldeko eta hegoaldeko industria zerbait pareka egiteko hemen ez dugu industririk, edo kasik bate iparraldean. Eta ez da holako irudi bat, so egiten bada lehenik jentea zertaz bizi den iparraldean, lehenik biziko da zerbitzuetaik eta turismotik, lehenik, hau hartzen bada. Bigarrenik, eta Michel Berroko erigoen aipatu do, laborantzatik eta agroalimentario, entzun duzen bezala, sormarka aipatuz eta laborantza zinez lotua da agroalimentarioari. Dira, kanpotik etoritako lantegi handi batzu, soinek eta ez duten bate lurraikin edo lurraldeaikin loturarik, baina gehiena ikusten da laborantza eta laborantza mundia lotua dela ekoizten dituen elikagaiekin agroalimentarioa industriari. Hau da, bigeren. Eta hirugeren begiratzen bada, orduan da hegoaldean aipatzen den industria ikusten eta hau garria dena da hegazkin gintza. Hau da ikusiko duguna, mena da hirugarrenik ikusten zuen bezala. Ez da lehena edo zerbitzuekin parekatuz ikusten hegoaldean bezala, hemen da hirugarrenak gira eta Frantzian nolaz gauden, ez da hori goiti joaten, mena bai beti, noiz arte ez dakit. Orduan, ni industriatik bizi naiz, hau zapez edo goatik utzita industria nau biziazten, egia da hau problema edo arazogarri dela iparraldean, zenta industria nolaz ez duen lehentasunik, bizi da albezala eta jarraitua dira, bilantegi handi eben turbomeka, kostealdean kokatua dina turbomeka helikopteretako motoreak egiten dituena eta beste bat dazo, bera hegazkinak egiten dituena, ez Airbus bena bai, horren dazo izenekoak, Falcon eta Rafale, holakoak, proiektu propioak, bena lantegi horik gehiago eta gehiago ikusten dira, ez direla behar bada lurraldeari lotuak eta beren merkatua, nolaz mundiala duten, beren azpi kontraktezaleake mundualak bilakatzen dira denak, emeki, bena, segurki, eta joaten da hementik lana. Eta horiek dira, multinazionalak izanki, emeki horiek ez dute Euskal Herrikin lotura handirik, eta ez bete behar moralike, eta beren bizia eramaten duten kapitalismoan zaintzen duen mundu honetan. Eta hori egazki bizi da. Holan hemen, ez dugu tegi industrial handirik, beren kapitala eta kapitalistak eta jabeak, iparraldetarak direnak, ez dugu. Egia eran, eta badira ertainekoak batzu, mena oso guti, eta aruntxikiak, amaiak esan duen bezala, zenta labek sartzeko lantegietan behar du asko ate jo, zenta ate bakoitzen gibilean da lantegi txipiat, 10, 15, 40, 40 langiletakoa, eta 40koak dira handiak hemen. Hau da, arazogari, industria aipatzen denean. Gero, industria hegoaldean eta metalurgian aipatzen dena, hau da industria bat, bat dira besterike eta eben ikusten dituguna, aleike bai, informatika, ez dakit industria bat denez, zer den, ez da zerbitzu bat, ekoizten dira softa, logizialak, eta hau da niretzat industria berri bada, itxasuari loturik dena hemen, ni mauletik hau ez dut ikusten, itxasuari lotua dena da surfa eta surfan lerra tresna eta ebai arropa eta vestimentu horren itzulian den industria bat ebai, da industria bat, non eta gehiago marazki egiten den asmatzen dire modeloak eta gero Txinarat edo Tunisiarat edo nintakitan noat igortzen diren fabrikatzera, baina hau da, hortan sartzen bada, da ebai industria bat, behar bada. Hortan bukatuko dut, behala, zer egitean genuken edo zer den, zenta hau da egunko gehiaz, hegoaldea eta iparraldeen artean. Industria aipatzen bada, adibide arrunta emanez, so egitean da, gamezak egiten duen. Gameza etzen sortua duela 30 urte etzen sortua gameza.
gameza sortu du Euskal Erkidegoak, esanez, bide bat hegazkin gintzan eta behar dugu hori izan. Eta naiz eta etzen Euskal Herriak etzuen kontraturik ezer Airbus edo Boeing edo behar bat dazo ekilan bate. Baina hori izan da nahikere politiko bat eta gameza sortu da. Eta gameza sortu da etipiki 10 bat edo 20 bat langileekin, zenta merkatuan etzuen heresarik izango, etzen ageri izango, baina behala sortu da 500 langileekin eta bilakatu da lantegi handi bat, oa izan dena, handitu da eta hegoaldearen diruekin, laguntzaekin, baina kapitalista zen lantegia da, eta oai arnoa da izan da, da zinez handitua den lantegia, eta horrek lanpostu iturria handia izan dena, eta dena, mementoan, beste turbomeka eta dazo bezala horreke bere bizi mondiala eramaiten du, eta diru edo lanpostu iturri handia izan dela hegoaldean. Adibide hori hartzen dut, zenta hor da diferentzia hego eta iparraldean artean, da erabakitzen aldela hegoaldean, eta eben ezin dugula erabaki. Esaten dela beti, peiok esan du, eguneko 10 pizu dugula hemen Euskal Herriko, iparraldeak, pizu dugula eguneko 10, baina 10 horik, zatitua dira, badira 13 herri elkargo, eta herri txikia badira hemen, lantegi txikia bezala, herri txikia diren, eta elkartzen dira hori, baina aleike herri horik elkartuta, 13 herri elkargo dute osatzen iparraldea. Bakoitzak badu bere botoa, bere poderea, pentsatzen duzu zer diru ekilan, zer diru eramaten duen, eta zer podere izaten den, hola. Ez da beste biderik nahi bat dugu guk iparraldean hitz egin, zerbait tratu egin egoaldeekin behar dugula hemen bat teratu. Eta batera izeneko hori entzunean duzue, irakurtzen bauzue, ez da ames bat mementoan, gauzatuko den, amesten dut. Uste dut hori beharrezkoa den behar bada hitz egin, ez egoaldeekin baizik, bai mundu guziekin bai. Eta hor, uste dut ez den gakoa edo esku ez duela egoaldeak, bai iparraldeak, gure esku dela, jakitea guk zer nahi dugun eta zer tresna behar dugun, eta hau da behar duguna. Ez da besterik, bai, muga ezabatu behar dugu, hori ahantzi behar dugu, hor badira mente eta mente pasatuak, Napoleon izan ez gioz, eta amistazio historio horik, eta horik bada 3-4 mente elkari auzo girela, elkari gibelsogi, eta hori ezabatuko egun batez, hizkuntza historia, hortan bukatuko dut, bai, eguzki, amaitzen dut, hortan bukatzen dut, adibidea azkenean, hori da bar egiteko, bat eri egiteko, ez bada, badugu hizkuntza bat, amankomuna duguna, ez da, ez espainola, ez frantsesa, edo ez inglesa, bai, inglesa hori birakatzen da, amankomuna mundu guzikoa, da euskara, hori erabiltzen ez duguna, aferetan ez da erabiltzen, edo gutxi bat. Biartean aipatu du Peio Olagaraik, bada beste bat, sare bat sortzekotan den edo sortzen hasten den, zazpiak eraiki da lantegi sare txiki bat, non eta biltzen diren, eta bilera guziak egiten dira euskaraz, ez dakit horrek zer ondorio izango duen, lehen bilera izan da Maulen, ondoko ez dakit non